Ongi etorri dan hori, orain bai, iritsi dela momentua, aste honetan Euskal Herriko itzulea izango dugu gurean, eta bihar, lehendabizi, Indurain sari nagusia Lizarran. Lasterketa ikusgarriak izango dira, hainbat faktoren gatik, baina guretzat eta Euskaldun guztionzat bereziki importante izango da berri bere Euskal Tele Euskadi, gure Euskal Herrepidetan ikusiko dugula, Goltur lasterketa batean. Euskaltel gure betiko talde maitea da. Hemen dugu euren bidoia, 2011-2012koa. Hau, ordiziko klasikoan, lortu nun, ni oraindik txikian entzanen. Eta beno, guztiontzat talde berezia da Euskaltel. Eta horregatik, eta aprobetsatuz, gonbidatu berezi bat dugu. Euskaltel Euskadiko txerrendulari bat, pasaren astean Kataluniako Boltan oso ondibilitakoa, ia etapa bat irabaztear egon zana, hirugarren egin zuen azkenean, bosgarren etapan, eta honen artean ibili zana egunero. Mikel Bizkarra, ongi etorri gurera, esan dugu Katalunian zer nolako maia eman zenun, honen artean ibilita, etapak lehiatzen, posgarria da maiet laranja berri bere ola ikustea, baina ez dugu esan Kataluniako Volta zure lehenengo lasterketa esan dela denboraldia honetan. Zer moduz hasi duzu denboraldia? Bai, ez, lehengo ideia esan baia Mallorcan hastia, baina bueno, horre Espainian netekoa ziren lehengo lasterketak atzeratu egin zian pandemian eraginez eta bueno, hor ba Katalunia izan da azkenean lehengo lasterketa eta oso gustora, ez, emaindako mailakin. Gustora berri ere Euskaltelen Maio Laranja aurrean eta Golturrean ikusteagatik. Postu oso honak egin dituzu, goratzen dugu hirugarren postua lortu zenun bosgarren etapan, eta bi etapa gogorrenetan, onenen taldean ibili zinan, lasterketa irabazi zuten Ineosekoekin, Txabezekin, Balberdekin, hainbat txerrendulari on zeuden eta zu hor Maio Laranja defendatzen. Honenekin aurrean ikusteak, imaginatzen motivazioan bat egin zula eta esan nahi dula hanka honak dituzula, ez? Bai, egisa da, sorpresa pizka behi izan dela, ez? Entrenatzen oso ondo aurkitzen itzen eta bueno, ba ilusio hori beti dago, ez? Indartzu hasteko modua dagoen, baina bueno, kontutan eduki bidea lehenengo lasterketa zala, Kataluniako itzulia Vueltur mailako lasterketa dela eta maila oso altua egoten dela eta bueno, gainera ba ia aurkari danak aurretik ba lehiatuta egon diela, ez? Orduan ba duda hori neukan ea zein san nire benetako maila eta egia esan ba pizka sorpresa izan da hain ondo ibiltzia eta bueno, posgarria, oso posgarria. Lehenengo lasterketa orain martxoan esan nahi du denboraldia hasiera benta berriro atzeratzen juntala. Zuentzat psikologikoki zailak izan dira behin eta berriroko atzerapen hauek. Bueno, egia da ba albisteak urteten dienean, ez? Lasterketak atzeratzen diela. Ba ez dela perresa, ez? Baina bueno, lasterketak atzeratzen funtzian enean, ikusi gendun ba Katalunian enfoka ubizatla burua, ez? Pizkat pretemporada horretan egindako lan guzti hori ba asimilatzeko hartu neban astebete lasai eta gero ba Katalunia eta itzulia preparatzen buru belarri jarri eta bueno, azkenian ba horretan zentrau eta bueno, ematen dau ba egindako lanak ba maitzak hor dauz, ez? Ematen dau egindako lana ona izan dela. Taldean pixkanaka esperientza hartzen zoazte, zu esperientza gehien duen horietako bat zera, taldean nola ikusten duzu, pixkanaka moldatzen ari da UCI Pro Team mailara? Ba, nik uste oso ondo, ez? Gure artean oso harreman hona daukogu, eta bueno, horrek ba usak ondo urtetia asko laguntzen dago, ez? Nik uste ja lehenengo lasterketetatik emaitza honak lortu diela, Kataluniako itzulian oso maila polita eman dugula, eta bueno, nik uste ba urte polita izan aldala taldeantzat aurtengo hau.
Batez ere aurten Espainiako bueltarako gonbidapena jaso eta gero bertan Maidol Laranja erakusteko aukera izateak ba motivazio gehigarri bat emango dizue aurtengo denboraldirako, ez? Hori da, ez? Hiru asteko lasterketa itzuliakin batera urteko helburu nagusiena eta bueno, ilusioz gainezka, ez? Lasterketa hori iristen den unean, ba alik eta maila onena lortzeko eta bertan protagonista izateko. Orain World Tour lasterketen bloke garrantzitsu bat dakazue, Katalunian, Euskal Herrian eta gero ere Turkian ibiliko zeate. Oso garrantzitsua da, ez? Buelta baino lehen olako bloke bat izatea World Tour lasterketen erritmoa eta tropelera ohitzeko, ez? Bai, holan da, ez? Azkenean lasterketa garrantzitsuak maila handiko lasterketak horretzeak beste ritmo bat ematen dau eta bueno, nik uste batez ere ba taldeko gaztienak asko igerriko dabiela, ez? Holako lasterketarik ez dabie txirrendulari asko talde honetan ez dabe egin eta nik uste ba horrek beste punto bat emongo txiela ba batez be taldeko txirrendulari gaztienei. Zu duela 8 urte Euskaltel desagertu zenean prozesu hori dena zinean Naturgaz, Orbea, oinarrizko talde horiek fundazioan baitan Euskaltelen bukatzeko amaitzarekin. Prozesu hori luzatu zen, detenok badakigun arrazoien gatik, taldea desagertu zalako, baina azkenean lortu duzu Maidol Laranjarekin munduko denen artean lehiatzea. Beraz, imaginatzen, astelenen Bilbon biziko dezuna, ez erlojupeko ezan, eta zu erlojuaren kontra, ez esan zu ez diala zure doai onenak erakusteko tokia, baina beno, astelena Bilbon bereiz izango da zuretzat, ez? Bai, holan da, ez? Azkenean, txikitako amets bat betetzea moduko da, ez? Txikitan, errepide basterrera juten ginean lasterketak ikustera, bai itzulia, bai etxeko lasterketa denak, bai taturra, eta Maiondo Laranja horrekin bertan izatea oso espeziala izango da. Gogoz gainezka, ez, ja eguna iristeko, eta bueno, etxeko errepidetan Maiondo Laranja hori erakusteko. Esan bezala, astelenean hasiko da itzulia Bilbon, nola ikusten duzu lasterketa? Ba, itzulia beti bezala gogorra, ez? Beti bilbide gora beratxo izaten da, urten ere bai, eta trampa askorekin, ez? Egunero zerbait dago, eta errematea azken eguna, ez? Oso gogorra izango da, eta bueno, zuk esan bezala, gure helburuak protagonista izatea izango da, ea iesaldietan egon eta iesaldiren bat helmugara iristeko aukera dagoen eta bueno, ea bertan egoten garen eta etaparen balde jatzeko modua daukogun. Duela bi urte Muriasekin batez ere azkeneko bi etapetan lortu zenun aurrean ibiltza etapa gogorrenak izan zialako, aurten ere etapa gogorrak izango ditu itzuliak, batez ere hirugarrena eta azkenekoa, seigarrena. Imaginatzet hor Mikel saiatuko zehala aurren ibiltzen, ez? Bai, espero, ez? Ea ondo errekuperatzen dugun Katalunian egindako lasterketa, ez? Bertan, bueno, maila politan ibili gara eta espero itzulian beholan izatea, ez? Egia da niretzako egun aproposenak horrek izan aldiela, baina bueno, egunero da aukera bat eta saiatuko gara egunero lehia horretan egoten. Itzulirako talde potentea daramazue, gazteekin, baina esperientzako txirrindulariekin ere bai, ze helburu zehatzazkazue, ze etapa duzue bizkota? Denak, ez, bueno, erlojupekoak enduta. Erlojupekoan zaila izango da zerbait egitea eta baina bestela denak, ez? Lehen esan bezala guretzat helburua protagonista izatea da, iesaldietan egotea eta ea modu hori jorratuta garaipenan
borrokan ibiltzea, ea egunen baten iesaldi hori iristeko modua dagoen eta bertan egoten garen eta lehia horretan egoten garen. Katalunian ondo ibilita gero, etapa bat irabestetik oso hurbil egon eta gero, eta egunero saiatzeagatik imaginatzen dugu orain itzulian aurkariek zure gurpila askoz gehiago jarraituko dutela eta pixkat zailduko dizkizutela gauzak, ez? Bai, bueno, azkenean hori da, ez? Egunero saiatzea, ez? Batzutan irtetzen da, beste batzutan ez. Garrantzitsuena da maila on bat edukitea, ea gorputzak laguntzen dauen eta gero ba saiatu, ez? Hori taldeko zazpira egingo dugu eta bueno, ea sorteare ba behintzat kontran ez dugun edukitzen eta itzuli polit bat burutzeko moduan gauzen. Dena dela eta kirol helburuak hor dauden arren, zuentzat garaipena Bilbon egotia da eta Maio Laranja Berrio ere Volturrean ibiltzea da. Zuk dagoeneko itzuli batzuk eta Euskal Herriko itzuli batzuk lehiatu dituzu Muriesekin, baina dena dela laranja kolorearekin ateatzea Euskal Herriko itzulian beti berezia da, ez? Maio Laranja horrek kutsu berezi badaka. Bai, holan da, ez? Euskaltel iaz Euskalteleko maiotakin egin behar gendune itzulia, ez? Lehenengo lasterketa izango zen, eta bueno, ba, dano dakiguna gatik, ba, ezin izan zen iaz egin, aurten izango da Euskaltel maiotakin lehenengo aldia, ez? Euskal Herriko itzulia egingo duguna, eta bueno, oso espeziala izango da, ez? Pena bada, ba saleak ba bertan ezin egotea, ez? Pena bada, baina espero ba hurrengo urteetan dena normaltasunez egitea eta barrateko igoera edo ba toki bereziak ba euskal saletu guztiekin disfrutatzea, ez? Itzulea bukatuta, geroz eta lasterketa gehiago izango dituzu, egia da orain arte ba, lasterketa eskasi izan duzu, baina beno, badirudi batez ere Espainiako egutegia berreskuratzen badala, ba, aukerak izango dituzula ia astero lehiatzeko itzulietan edo klasikoetan, horrek ba, baimenduko dizue erritmoa hartzea eta garaipenetik hurbilago ibiltzea, eta gero bai, ba, noski, Turkia, Asturias, Valentzia, erronka politak dira zuentzat. Bai, alanda, ez? Egia da, ba martxor arte lasterketa gutxi euki ditugula, ba, Espainiako lasterketa denak atzeratu zirelako. Eta, bueno, orain bai, ez? Orain lasterketa mordoa daukoguz, ia denbora osoan bi frente desberdinetan egongo gara, baita irutan ere monduren baten, eta bueno, horrek ba gure maiota edozein lekutan erakustea egingo dau eta bueno, saiatuko gara, ez? Lasterketa guztietan ahalik eta maila politena ematen eta ea emaitzak ere iristen diren. Eta urtengo helburu nagusia seguru Espainiako bueltan maiota ondo erakustea izango dela, ez? Bai, ez? Batzutan ematen dau lasterketa txikietan errazagoa dela etaparen bat irabaztea edo etaparen baten lehian egotea, baina Espainiako itzulian ere hori izango da helburua, ez? 21 egun daude, badakigu normalean behintzat egun pare bat edo irutan iesaldia iristeko aukerak beti hor daudela eta bueno, egun horietan ba bertan egon eta ea etapa horren borrokan egoten garen ere bai, ez? Hasiera batetik protagonista izatea izango da helburua, bertan egongo den talde txikienetarikoa gu izango garelako, baina bueno, saiatuko gara ba etaparen baten borrokan ibiltzen eta bueno, hori izango da batez ere ba helburua. Euskaltelen historian zehar ikusi dugun nola Euskalteli beti zaila egin zaion irabaztea, egia da Samu Sánchezen garaian eta Igor Anton, Mikel Nieve, Mikel Landa hor zeuden garai hortan garaipen gehiago lortzen zehala, baina orakarrean ez zian lasterketa asko irabazten. Garai berri honetan ere joera berdina jarraitzen dugu tamales garaipen eskasiagatik, baina pixkanaka gerozta urbilago zaudete, gerozta podium gehiago egiten,
horrek esan nahi du gero eta hurbilago zaudetela lehenengo garaipen garrantzitsua lortzeagatik, ez? Bueno, egisa da, ba, garaipena lortzea oso zaila dela, ikusi bakarrik, ez? Nok lortzen dauzen garaipenak, ez? Normalean beti ziklista berdine lortzen dabe eta bertan sartzea ba oso zaila da, ez? Baina egia da, ba orain arte gutxi lehiatu garela aurten eta bueno, ba hor dauz, emaitzak, ez? Azkenean Mikel Aristik aurten ja bigarren bi aldiz egin dau. Kataluniako itzulian nire hirugarren postu hori, ja hiru egun podiumean, 10ren artean ere beste batzutan ere bai eta bueno, burruka horretan egonda ba ziur nau ba helduko dela, ez? Ez dakit zenbat, hori baina horrela jarraitzen badugu ba seguru iritsiko dela. Beno Mikel bukatzeko, hain ondo ibili eta gero Katalunian eta espero dugula Euskal Herriko itzulian ere hain ondo ibiltzea, imaginatzet ametsak horik izango dituzula eta helburuak ere. Zuri pertsonalki nola gustatuko litzaizuke urrian egotia? Bueno, batez ere maila on bat emanda, ez? Osoan zehar, lehiatuko ditudan lasterketa guztietan maila polita erakustea eta bueno, gustatuko litzaidake ba garaipen bat lortzea, ez? Ez da erraza izango lehen esan duten moduan, baina bueno, orain arte urte honetan lasterketa bat egin dut, burruko horretan ibili naz eta gustora topa unaz eta bueno, lasterketa guztietan ba hori izango da helburua eta ea ba temporada bukatzen den momentuan behintzat bat lortzeko modua egondan. Ba, Mikel Bizkarra, eskerrik asko gurean egoteagatik, elkarrizketa berezia benetan ezen nahi dulako ja Euskal Tel bueltan dugula World Tourrean, ez dela gauza makala, oso konten gaude eta oso harro zuen gandik, hain talde polita zehalako eta historia dun taldea zehatelako guretzat oso emozionala eta talde hau. Beraz, eskerrik asko, sorte honena Euskal Herriko itzulian maiota erakutsi hori dela guk nahi duguna, zaleok nahi duguna, eta ikusentzule hori eskerrik asko eta horren arte hurrengo astea magikoa izango delako. Ondo segi. Vale, ba, eskerrik asko.